Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 14 minutu igaro diren honetan estutu segurtasun uhalak realeko notak baitatoz 2024-25 demoraldia orain bi aste amaitu zen ligaren balorazioa egin genuen, baina bideo garrantzitsuena geratzen zitzaigun hain zuzen ere realeko 2024-25 demoraldiko jokalarien notak jartzea eta beraz besterik gabe hasi egingo gara eta hasi atepetik ekingo diogu Alex Remiro 36 partida 53 gol jaso ditu kaskantearrak beste urteekin alderatuta gol asko 6,5 ipiniko diot Alex Remirori. Egia da, une askotan salbatu duela, reala, hori ukaezina da eta zenbait puntu ere salbatu ditu, baina batez ere denboraldiaren azken zatian eta akats nahiko nabarmenak ikusi dizkiogu eta ondorioz tarteko zerbait hartuta, hortxe, 6,5 batekin utziko dugu Alex Remiro. Unai Marrerok bi partida besterik ez ditu jokatu denboraldi honetan azpeitiarrak, 3 gol jaso ditu, pero ezin dugu egia esan baloratu, bi partida jokatuta ez zait iruditzen, baloratzeko modukoa denik. Atzealdean Igor Zubeldia, 28 partida jokatu, eta, aurtengoa ez da, Igorren denboraldia izan, inondik, inora ere, batez ere denboraldiaren erdiparetik aurrera akatsugari ikusi dizkiogu azkoitiarrari atzealde horretan ez du bat ere bermerik eman, eta ondorioz 5,5 ipini behar diot, juitzen zai denboraldiaren zati batzuetan bai bete duela, baina oro har ez da bere denboraldia izan, atzealdean askoz ere segurtasun gutxiagorekin ibili da, eta datorren denboraldiako hobetzen duen. Naier Fager, honi 6 bai jarri behar diot, ikeragarrizko hasiera eman zion denboraldiari, Realaren atzealde horretan berme gehien ematen zuen jokalaria zen, zalantza izpiri gabe, azkenerako ez du golik sartu, hori ere zelebrea izan da, goitik ongi zioan jokalari bat baitzen, baina ez du korner solte batean ere golik sartu, egia esan badakigu Realaren aurtengo ikasgai pendientea kornerrak izan direla, geldikako jokaldi horiek, eta horren ondorioz, Naie Fagerdek ere ez du miraririk egiterik izan, baina marrokiarari esan bezala 6 bat. Bigarren zatian jada asko jaitsi zuen bere errendimendua, Realaren atzealdean are gabezia gehiago ikusi ziren, bera gaizki jokatzen hasi zenean, horrez gain hainbat partidetan min hartuta, Bernabeun ere une oso erabakigarri batean min hartu zuen eta ondorioz aldaketa egin behar izan zuen Imanolek, 6 batekin utziko dugu Naie Fager. Jon Mikel Aranburu, 7 bat ipini behar zaio. Realaren atzealdean iraultza handiena eman duen jokalaria, eta esan sekulako denboraldia, atera du, atzean sekulako garra du, oraindik ere behar bada aurrealdean eta erasokortasun gehiago falta zaio, baina esango nuke pixkanaka heldutzen ari den jokalaria dela, jada Imanolen eskemetan finkoa da, orain Sergio Franciscorenean ere alaxe izango dela uste dut, eta egia esan eskuinaldeko atzealde horren jaun eta jabe egin da Venezuelarra. 7 bat beraz Jon Mikel Aranbururi eta gainera denboraldi honetan gola sartu duen atzelari bakarra izan da, beraz hortxe datua. Amari Traore, 11 norgehiagoka jokatu ditu besterik ez, gogoratu behar da lotailu gurutzatua utzi zuela joan den denboraldian eta denbora luzez geldik egon dela Maliarra,
Horren ondorioz, bost bat justu ipini behar diot, pare bat partidetan edo errendimendu ona positibo eman du, baina oro arrezta asko agertu eta ez du iaia protagonismorik izan. Haien, ezin du gainditu haienek, 4,5, iruditzen zait, aurtengo denboraldian txauriarrak gabezi asko erakutsi dituela, gainera aurreko urteetan erasoan egiten zituen agerraldi horiek aurten asko murriztu ditu eta egin dituenean ere ez dirain eraginkorrak izan, atzealdean bigun xamar ikusi dutune askotan, eta ezin du gainditu haien Muñozek 4,5 etxauriko ezkerregaleko atzelariari eta espero dugu datorren urtean denboraldi hobe bat egitea. Aritze lustondo, Aritzek ere ez, Aritzek 4 bat dauka. Aritzek ez du denboraldi ona egin, Imanolek hainbat postutan probatu du eskuinegalean, atzealdearen erdialdean, baina batez ere denboraldiaren bigarren tarte horretan sekulako gabeziak erakutsi ditu, aurkariek baloiak luze botatzen zituztenean, Realeko erdialdeko atzelariek sekulako zuloak utzi dituzte eta ondorioz gol aukera asko eta gol asko sartu dizkiote, eta Aritzere izan da horren errudunetako bat, eta beraz horixe 4 bat. Beasaindarrak Javi López 3 bat, bere lehen denboraldia, aurten, anoetan, eta esan ez du bat ere mailarik eman. Egin batean normala da, izan ere Reala eta Alaves oso modu desberdinean jokatzen duten bi talde dira. Alavesen ezkerregaleko jokalariak erasoan eta protagonismo gehiago dauka, zelai erditik aurrera, baina Realeko ezkerregaleko jokalari batek baloia mugitzen, baloia ukitzen, jakin behar du, eta Javi López hor ikusi zaio, horrez gain atzealdean ere oso berme gutxirekin, bera ere konfiantza gutxirekin ikusten zen, eta 3 bat eman behar zaio Javi Lópezi. Jon Patxekok ere ez du hain dituko, 3,5 bat emango dio Jon Patxekori, aurtengo denboraldian egin dituen agerraldietan gutxi jokatu du, Elizondokoak oso gutxi ere, 14 partida besterik ez eta 9 soilik hasieratik, hori lehen taldeko zenbakia duen jokalari batentzat oso emaitza edo oso kopuru urria da, eta esan oso, ez du esperotako partida edo mailan ikusi Jon Patxeko, eta horixe, 3,5 bat, Elizondoarrak, gabezia asko, atzealde horretan, eta ezin du gainditu. Jon Martin, honek gaindituko du, Nizazpi bai jarri hartzaio, aurten Realean Aranbururekin batera behar bada egon den agerraldirik positiboena, goitik oso ongi doan jokalaria, nortasun handia erakusten duena, baloi irteeretan ere, kornerretan bera izan da eta naiz eta ezin izan duen findu edo ondu hori bera izan da behar bada arrisku gehien sortu duen jokalaria, eta denboraldi oso ona Jon Martinena, eta datorren urtean ikusiko du, ni pentsatzen dut baietz, emango diotela lehen taldeko zenbaki hori, baina zalantzari gabe oso garrantzitsua izatera deituta dagoen jokalaria, urrengo urteetarako ezin baita aztu, 19 urte besterik ez dituela Lasarte Horiako jokalariak. Luken Beitiak ere jokatu du, Álvaro Odriozola, bi partida, baina ez honen inguruan hitzein behar dugu. Bat, Álvaro Odriozolak, oraindik ere zaila da azaltzen nola Jokin Aperribaik eta Roberto Olabek joan den denboraldian 3 milioi ordaindu Real Madridi eta 2029 urte arteko kontratua egin zioten Álvaro Odriozolari, zaila da azaltzen, oraindik ere begiratu alde batera eta bestera eta ez dakizun ondikan aurkitu azalpenak, partida oso gutxi jokatu zituen, oso errodaje gutxirekin zetorren jokalaria, hala ere fitxatu egin zuten sekulako soldatarekin, eta horrela gaizki dago esatea, baina horrela dira kontuak, bere zaldien inguruan gehiago hitz egin da bere errendimendu
bere futbol errendimenduaz baino. Eta hori oso esanguratsua da. Ikusiko dugu, zer gertatzen den uda honetan, baina Alvaro Odriozolak bat. Martin Zubimendi geratuko da, ez, badirudi ez. Baina Martin Zubimendik 7 bat merezi du, tengo denboraldian. Egia da, azken zati horretan talde guztiak bezala sekulako beheraka da eman duela, eta zelai erdi horretan geroz eta gutxiago agertzen ikusi dugula. Baina oro har esango nuke denboraldi ona egin duela, beste behin ere berak eman dio zelai erdi horretan Realari oreka, gainera 2 gol egin ditu, ez da bakarrik euskarri bat, areara ere iristen den jokalari horietako bat bada, Reala erasoan askotan ibiltzen dela kontuan izanik, eta benetan Martin Zubimendik demoraldi ona egin du oro harrez perfektua, baina bai ona. Brais Mendez, honi apur bat bajuago, 5,5 bai jarriko diot, demoraldia ongi hasi zuen Mosekoak, baina pixkanaka bere errendimendua ere jeisten joan da, batzuetan ere oso bigun ikusi dugu, eta zelai erdi horretan geroz eta gutxiago iristen batez ere areako inguru horretara, erdirak eta jartzeko abagune gutxiagorekin, eta 6,5. Lukas Usitsi ere 6 bat, gehiago dako ez dit ematen, sekulako gola egin zuen Atletico Madrilen aurka, hain zuzen ere horixe izan da denboraldi osoan sartu duen gol bakarra, aukerak izan ditu magina bat, zenbat Langa, zenbat Zutoin, baina gerora alferrik dira, sareetara espaldi baloia joaten, horrez gain bere hainbat adierazpenek ere arazoetan, ura handitan sartu dute jokalari kroaziarra, esate baterako Reala trampolin moduan ikusten zuen talde bat zela esan zuenean, edo aurrekoan naiz eta gero berak gezurtatu zuen kazetariaren hitzak okerrak izan zirelako, bere ametsa Real Madrilen jokatzea zela, alakoek ere ez dute laguntzen, eta beste aurrera pauso bat eman behar du. Klase handiko jokalaria da, oso indartsua, eta Realaren zelai erdi horretan beste aurrera pauso bat, datorren denboraldian derrigor eman behar duen jokalaria da, eta fedea dudana, 6 bat emango diotala ere. Pablo Marin, honi 7 bat eman behar zaio. Pablo Marinek iruditzen zait jokatu dituen minutuetan, batzuetan gehiago, bestetan gutxiago agertuz, baina zelai erdi horretan Imanolen finkoetako bat izan da, Real Madrilen aurka gainera gola egin zuen, jokalari logroñoarrak, eta, beste urte betez protagonismo handia izan du, joan den urtean ez zuen hainbeste izan, aurten berriz ere izan du, eta datorren urtean lehen mailako zenbakia, lehen taldeko zenbakia izango duen beste jokalari bat izango da, ziur aski Pablo Marin, ikusiko dugu ze zenbakia hartzen duen, baina honei behar bada ez diot, esaterako susitxi ikusten diodan potentzialik ikusten, baina bai Realaren oso jokalari baliagarria dela. Arsen Zaharian ezin dugu baloratu, denbora ugari egonda minartuta, ezin dugu esan zergatik Realak ere ezbaitu mediku agiririk atera, Zakarian txarraren mediku agiririk atera, eta beraz ezin dugu esan Arsen Zakarianen inguruan ezerrez. Beñaturrientes, honek 4,5. Ezin du gainditu Beñaturrientesek, pixkanaka protagonismoa galtzen joan den jokalaria izan da, Manole jada momentu batean ez zuen, ia berekin kontatzen, beretzat ere pentsatzen duen mentalki eta oso une zaiak izan direla, eta jokalariak jokatu egin nahi du, zelaian egon nahi du, eta Turrientesek aurten ez du hainbesterainoko aukerarik izan. Horregatik, ez du gainditzen, egon denean ere ez ditu desberdintasuna markatu, ez du espero zen aurrera pauso hori eman, eta torren urtean ikusiko dugu Sergio Franciscorekin zenolako protagonismoa duen batetik eta zenolako errendimendu ematen duen. Jonander Olasagasti, honei gainditu behar diot, 6 bat, iruditzen zait
jokatu duenetan bete duela, ez du asko jokatu, hortxe ikusten dugu, 22 partida, baina batzuetan ondarreko minutuak izan dira, 7 soilik hasieratik, baina beti hor zelai erdian taldearen gatik entregatzeko prest, horrez gain baloiarekin ere zentzuzko erabakiak hartzen, aurrera pauso bat ematen, eta bai, 6 bat merezi duela Sagastik. Aurrelariekin goaz ja da, Mikel Oyartzabalei 7,5 bat eman behar zaio. Egia da, denboraldia etzuela ongi hasi, gainera partida askotan Mikel Oyarzabal zelaian zebilenean pentsatzen genuen behar bada Reala 10ekin ere ari ote zen, baina azkenerako 9 gol egin ditu, taldean gol gehien sartu dituen jokalaria izan da, eta horrek zerbait esan nahi du. Naiz eta gaizki jokatzen aritu, askotan agertzen den jokalaria da, eta urtengoan ere erakutsi du alere, datorren urtean garrantzia handiagoa izan beharko du Mikel Oyartzabalek aurtengoan baino. Take kubo hori 7 bat bai, 7 bat merezi du, japoniarrak, iruditzen zait demoraldiko une askotan desberdintasuna markatu dituen jokalaria izan dela, Realaren joko plano, joko aspergarri horretatik zerbait atera duen bakarratakeku izan da, zerbait desberdina, eta 7 bat merezi du gainera 5 gol egin ditu, eta zortik atera kontua. Sergio Gomez hainbat postutan aritu da, fitxatu zutenean bagenekien, jokalari oso polivalentea izango zela, baina urten iruditzen zait, oraindik ere baduela, hobetzeko eta taldera egokitzeko beta, eta 5,5 bat emango diot, iruditzen zait erasoan aritu denean batez ere ez duela, egoki errenditu, eta zelai erdian barnek aldetik aritu denean, hau da, 2 partidetan soilik, hor bai, ongi errenditu duela, ikusiko duea, Sergio Franciscok ze erabaki hartzen duen Sergio Gomezekin. Ander Barrenetxeari 4,5 toni ere, honek ere ezin du gainditu, urtero ari gara esaten, aurten emango du aurrera pauso hori Barrenetxeak, aurten emango du kontua da, eta errealitatea da, jada 24 urte dituela, eta oraindik ez duela aurrera pauso hori eman. Gol bakarra sartu du denboraldi honetan ere, beraz pentsa, ze estatistika kaskarrak Realean garrantzitsua izatera deituta dagoen jokalari batentzat, baina horrela dira kontuak, eta Ander Barrenetxeak urtean ez du bere urtea izan, une askotan ere irregularrantxean ibili da, minartuta, baina ez du jaia izkin egin, ez dizki aurkariei apenas kilimak egin, eta demoraldi eskasa. Horri Oskarson honek ere ezin du gainditu. 3 bat eman behar diot, 3 gol besterik ez ditu sartu, egia da 9 partida soilik jokatu dituela hasieratik, beste askotan guztira 23 jokatu ditu, baina beste askotan ondarreko minutua jokatu dituela, baina Oskarson ez da ibili, eta datorren urtean demoraldi exigentea izango islandiarrak anoetako berdegunean. Geraldo Becker, arazo, 3 bat honek ere. Iruditzen zaila uda honetan saldu egingo duela Realak, hor Bartzelonaren aurka gol garrantzitsua sartu zuen, baina ez, 3 bat, bere galetik ere ez apenas markatu ditu ezberdintasunak, oso gutxitan ikusi du ongi errenditzen, gainera zelaitik kanpoko arazoekin eta ibili da, eta bai, ez da iruditzen zait Realaren profileko jokalari bat. Arkaitz Mariezkurrena, 9 partida jokatu ditu guztira, bakarra titular moduan, 2 gol sartu, Mariezkurrenak nik uste 7 bat merezi duela. Jokatu dituen minutuetan errendimendu ona eman du, sakrifizio handia erakutsi, presionatu hartzenean presionatu, baloiarekin beti erabaki zuzenak hartuz, eta datorren urtean ere Sergio Franciscorentzat, ez dakit lehen mailako zenbaki emango diote, baina bai Sergio Francisco berekin kontatuko duela, horretan ez du zalantzarik.
Eta Imanol, amaitzeko Imanol baloratu behar dugu, bueno, zer esan Imanoletaz, beste urte betez ez du Reala Europan sartzerik izan, ondorioz agur esan dio taldeari, 6 urte loriatzu, gauza handiak lortu ditu, baina agur esateko une ere iritsi zaio eta Imanolien azken denboraldi hau bost batekin baloratuko dugu. Iruditzen zait, Europan jada Europan oroar paper ona egin zuela, hobea egin zezakela noski, kopan final erdietara, Real Madriden aurka azkenera arte hortzak erakutsiz, ligan izan du sekulako errendimendu eskasa, zuen plantillarako ez dio etekin atera, eta bost batekin geratuko da Imanol bere azken denboraldi honetan oroar. Realak datorren urterako gauza asko ditu hobetzeko, lehenik eta behin golak egitea, ikusiko dugu uda nola joango den eta noski jarraipena hemen kirolunean izango zuen.